Zer egin behar da irakurri ondoren? Galdera erantzun. Eta bien artean. Hori da, bien artean eta gero? Ekintza osagarria. Hori, baldin badego ekintzaren bat, egin. Bien artean ere, edo hiruron artean kasu honetan. Eta azkenik, azken irakurketa. Eta nork egiten du azken irakurketa? Hori zatuak. Irakurketa espresiboa. Saltoak eta gerrak saltari. Agur kukuari, zeru urdinari, hasi epelari, zaberriari, pozaz betetzen gaitu ari. Erleak lorez lore, txoriak kantari, tximeretak mentian, pozez dantzari. Zeraian jolasean, bihar kume txuri, mantzen saltoak. Agur kukuari, zeru urdinari, haize epelari, udaberriari, pozez betetzen gaitu taroari. Irakurketa bikoteka. Erleak lorez lore, txoriak kantari, tximeretak mendian, pozez zelaian jolasean, bihar kume txuri,
nari, haize epelari, udaberriari pozik gainditun udaroariko zoria. Eta orain erlea zein diren zergak? Lau eta zein izutzuk dira. Negua eta berria dira gasoia. Gauleak zergatik dabiltza lore montatu duzu. Aipatuko zenizkete intsektuak direnak.
udaberria. Udaberria. Negua. Erlea, lorea, lore, txuria, kantari, tximerita, mendia, pozez, dantzari, zelaia, jolasea, bi alfume, txuri, maltxin saldoa eta kilkerra saltari, Nelari, udaberriari pozez betetzen Is that the same? Caught it. Is it? Bye.
zeintzuk dira urtaroak zen gustatzen zaizu gehien? Ja. Ekintza osagarria egin ezazue olerkia irakurri ondoren burua. Etorri zaizun irrudia. Espresiboak. Leak lodez lode. Kontzagoriak kantari. Txoriak kantari. Tximaleta mendian. Pozez dantzari. Zelaian jolasean. Bi hartu nahi txuri. Matxin saltua eta klukera saltaria. Kukuaren zelu urrua nahi. Aize epelari. Udare herriari. Pozez urtutzen. Gai taldoari. Eskertaz. Zuk beste lore bat hemen? Bai. Orain marraztu, zebadakit oso ongi marraztu eta gero egin eguztia. Bale? Modu batez. Oso polita geratu dira.